Jaiko jauna, zeu
testuek. Gu guztiok, judutar naiz berezia berteko naiz askatu, espiritu berberarietan bataiatuak izan dira, gorputza bakarra izateko. Eta guztiok espiritu bakarratik edan dugu. Gorputza izan ere ez da atal bat bakarra, asko bezik. Jauna desana? Ez dugu ikustea beste batzuei hitz egiteko
euria erortzen delarik, hori ernaldu eta bizia ematen du, fruitu ematen du. Gauza bera da jainkoarentzat gure bihotzean. Modu, esan genezake, sinismenez, humiltasunez, adi-adi entzuten dugunean, irakurtzen dugunean, edo hausgartzen dugunean, gure bihotzean horrek efektua egiten dugu. Eraginkorra baita beti jainkoarentzat. Gaur egatu dugu bigarren gauza da, hain zuzen ere, aurrisoren. Askotan ere, tekniko iganden bezan, baina askotan ere oskatzen, aurrisoren landean. Kontutan izanik, gure kristautasuna, gure fedeak misionaria dira. Ez da gure zako bakarrik horretzeko, besteekin partekatzeko baizik, konpartitzeko baizik. Horrela ez du esan nahi, nire inposatu behar zaio, nire esan dut nire beste inoren politika dela edo gehiagoan. Ez kolaborik entzateke izango zuzena. Eta ez da hori, Jesusen borondatea. Baina baino estimatu da, altxorra hundiban bezala fedea, adi edarra bezala laguntzen digun eta gure biziari zentzua ematen dion altxorra hundiban bezala ez ezagun gure zango bakarrik gaude. Eta hori partekatzeko, konpartitzeko borondate hori eukidea dena. Modu hortan, jende asko, historia zen, eta gure arrainatik ere jende asko, joan izan da, oso dugu urrutietara. Jesusen beharrik ez zuten tokietara, laguntzera, hangoekin bizitza konpartituz, baita ere bere fedea konpartitzen saiatzera. Eta misionari asko, nire euskaldunak mundu osoan zehar. Gaur egun egia da, ez dela preciso, beste kontinente batean joatea, Jesus ezagutzen duzue jendea akitzeko. Baina edozein kasutan, kristautasunak du bere izaera misionari. Eta Elizak, kontedoria izan, hau misionari edo jartzen dugu, txikitatek ohartzeko zein importantea da. Eta batez ere bi helburu edukitzen dituzte misionariek.
Jesu Kristo jauna, Espiritu Santuaren bidez sortu, eta Andre Maria Birjinegatik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean pekatua, burutzen altzatua, hila eta obilatua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jainkoetan guztiunaren eskuinaldean jarri dagoena, handik bizian eta hilek epaitzera etorriko dena. Eta orain eskaintzak egin.
egin ezagun ondoren. Jaiko ahalbidenak bizi berriaren garrazia eman dituzu, egizu bizi berri honek beti oso bezala. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jakingo dezutenez, Esteban hila eta esatzu eta asterotan bat ikaneko du eta ez da hogarriak, elikarizkizunarena, aio, esatzu den nahuetan izango. Jaun bezuekin, medika zaintzat eta jaiko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren batean. Eskerrik asko jauna, bihotz eskerrik asko jauna, orain eta